Aspalditik ari gara usurbilen, lanean erronka honi ahalik eta hobekien erantzuteko asmoz, eta EH Bilduren bueltako oinarri militantea horretan gabiltza buru belarri. Eta bai, ez da dezakedana da, herri proiektu sendoa dugula esku artean. Urtez urte, gu guztion ekarpenari esker, gorpuzten eta sendotzen ari garena. Nik 19 urte ditut eta nabarmendu nahi dut, ni jaio aurretik ari dela ezker independentista herri hau, Usurbil, kudeatzen inolako alternantzia politikori gabe. 1987ko udal hauteskunde haietan, herri batasunak irabazi zuen, eta legez kanporatzeak eragindako 4 urteko halabeharrezko etena salbuetsita, legealdiz legealdi hemen jarraitzen dugu eta ez dugu dudarik hemen luzaroan jarraituko dugula. Erraz esaten da bai, 20 urte, kasik. Horregatik, balioan jarri eta txalotu egin behar da herri honentzako ezker independentismoak duen proiektuaren sendotasuna. Garai ezberdinetara egokitzeko eta unestail eta gogorra kudeatzeko ere izan dugun gaitasunaren erakusle delako hori. Baina ez gara gestio hutsarekin konformatzen, gurea udalgintza herrigila baita. Agenda politiko propioa eraikitzeko gai dena. Eta egiteko moduari dagokionez, esaten dugun horretan baino egiten dugun horretan, eta egiteko horren nolakotasunean oinarritzen dena. Eta azken horri dagokionez, 4 zutabe daude gure ADN-ean txertatuta. Herritarrekin eta herri eragileekin harremanak indartzea, eta elkarlanean jarduteko espazioak etengabe zabaltzea. Herritarren ekarpenei eta proposamenei bide emateko aukerak ematea. Herri kohesioa lantzea gure nortasunaren ikurrak babestuz, eta baita ezberdinekin lanean aritzeko gaitasuna izatea ere. Halaxe jardun dugu 4 urteotan ere, egungo gizarte honek dituen erronkei erantzuteko gure herria prestatzen. Eta legegintzaldi honetako balantzean jasotzen da baita ere hori argi eta garbi. Hain justu, arrazoi horregatik egin dugu egungo alkateen Agurtzan Esola Berritaren aldeko apustua. Legegintzaldi honi jarraipena eta koherentzia emateko. Kudeak eta gaitasun itzela duelako. Abian dauden proiektuen bilakera egokia ziurtatu eta garatzeko pertsona ezin hobea delako. Indarrean dagoen legegintzaldian martxan jarri diren proiektuek gure komunitatean izan duten onespen maila altuagatik. EH Bilduren ildo nagusiekin zeharo lerrokatutako udal politikak sortu, diseinatu eta aurrera eramateko gaitasuna duelako. Egun herrian ditugun proiektu askok bere sinadura daramate, bere bultzada eta konpromisoari esker egin dute aurrera. Eta gainera, proiektu eraldatzaile eta inspiratzaileak dira askorentzat. Hautagai bikaina zara Agurtzane, Usurbilek behar duen alkatea zara. Mila esker beste behin ere konpromiso kolektiboa lehenetsi eta aurrera urratsa egin duzulako. Zurea da hitza. Pasio, konpromiso eta bokazio publiko horrekin jardun dugula urte hauetan, eta asmo berarekin heltzen diot erronka eta konpromiso berritu honi. Ez dira halakoak erabaki erresak izaten, eta eskerrak eman nahi dizkiet ere bereziki etxekoei, bikotekideari, alabei eta inguruko senide eta lagunei une oro alboan izateagatik eta urrats berri hau egitera animatzagatik. Zaila dena, errazten baitu anparoak, empatiak, maitasun hitzek, besarkadek eta askotan begirada konplizek. Bideoan esaten zen bezala, kolosalak dira aurrean ditugun erronkak, esaten da hamarraldi erabakigarrian gaudela, gizateriaren historiari dagokionez eta joerak hurrengo urteetan gainera larriagotu egingo direla, ez? Bai krisi ekosoziala eta krisi energetikoa, migrazioen areagotzea, populazioaren zahartzea, gizarte dualizazioa edo arrakara sozialak, globalizazio digitala edo talanda eremuaren despopulazioa. Horregatik importantea da, une batez, begirada altxatzea, datorren munduaz jabetu ahal izateko eta geure buruak garai historiko honi aurre egiteko prestatzeko. Eta garai zailak dira bai, baina aldi berean aukerez beteak ere badira. Eta horretan dabila injustu EH Bildu, desesperantzari aurre eginez, eremu lokaletik erronka globalei aurre egiteko proposamenak sortzen eta martxan jartzen, herri narratiba aglutinatzaile berriak eraikitzen, eraldaketarako lidergo berriak gorpuzten edota komunitate indartsu bat josten. Eta horren zerbitzura jarri nahi dugu hain justu mugimendu municipalistaren indarra
eta gaitasuna. Prest dago EH Bildu eta prest gaude horren beste zuzurbilen. Herri erronka estrategikoi aurre egiteko gakoak diren egitasmoak jarri ditugu martxan legealdi honetan, eta horietan sakontzea izango da hurrengo legealdirako gure apustua, honako 5 lan ildo hauetan laburbildu ditudana. Alde batetik, herri justuagoa eta berdinzaleagoa izan nahi dugu, eta horri zuzendutako politikak indartzera goaz. Bizi dugun neoliberalismo basati honen ondorioz, prezioen garestitzen ondorioz, bizitzak pobretu egingo dira. Bizitzak pobretzearekin batera desberdintasun sozialak areagotu egingo dira, eta bereziki kezkatzen gaituen gaia da. Eta dualizazio edo arrakala sozial horiek gurean ere badira. Usurbilen ere gertatzen dira. Eta horregatik usurbil berdinzalea eta usturari gabeko herri bat hortzimugan ezinbestekoa da pertsona guztiek bizitza duin eta justuago bat garatzeko eskubidea bermatuta izatea. Eta horrek babes kolektiborako mekanismoak indartzea eskatzen digu, bai udaletik eta baita herrigintzatik ere. Soilik modu horretan eta ez bestela izango garelako herri eta komunitate kohesionatuago bat eta herri eta komunitate sendoago bat. Eta horregatik ari gara politika publiko feministak eraikitzen, usurbil harrera herri izan dadin aniztasunaren kudeaketa demokratikoa garatzen, gizarte babeserako diru laguntza lerroak zabaltzen, edota zerbitzu publikoen unibertsalizaziorako edo herritar guztien aukera berdintasuna bermatzeko zerga sisteman aldaketak txertatzen. Gehiago dutenek gehiago ordaindu dezaten, gutxiago dutenek gutxiago ordaindu ahal izateko. 2. Herri jasangarria izan nahi dugu, ingurumenarekin harmonian biziko den herria izan nahi dugu, eta ingurumenaren zaintza lehenetsiko duen herria izan nahi dugu. Erronka ekosoziala gure agendaren lehen lerroa dugu. Izan ere, krisialdi klimatikoa errealitate uka ezina da eta denbora amaitzen ari da. Eta norabide horretan, gure herri programak ere ekimen ugari jasotzen ditu, eta norabide horretan ere jarriko dugu hain justu duela gutxi onartu berri dugun hiri antolamendurako plan orokorra. 3. Euskara, kultura eta gure herri identitate ardatz nahi izango den tokiko ekonomia sustatu nahi dugu. Ekonomia lokalari bultzada eman nahi dio hain justu 650 usurbil bizi herri proiektuak. Bideoan esan den bezala turismo eredu berritzaile eta turismo plan eta eskaintza oso bat ari gara garatzen, turismo estandar orokorretatikat gure herri identitatean, baloreetan, ondarean edota martxan jarri ditugun proiektu eraldatzailetan oinarrituta. Eta guretzako datorren legealdia ere giltzarria izango da proposamen edo proiektu honen lurrartzean eta proiektu honen garapenean. 4. Zaintzen duen herria, ezin du bestela izan. Biztanleriaren zahartzeak, pandemiak berak erakutsi du zaintza krisia areagotu egin dela. Eta usurbilen duela 13 urtetik lanean ari gara zaintza ekosistema komunitarioa eraikitzen, pertsona ardatz duen arreta eredua erdigunean jarrita, begirada feminista eta antiarrazistatik. Zaintza behar dutenen pertsonen eta zaintzen ari direnen bizimodu duinak bermatzea da gure helburu nagusia. Eta horretarako datorren legealdian ere urrats eta egitasmo kualitatibo eta aitzindariak ere martxan jartzera goaz. Eta 5. Gobernantza demokratikoan sakondu nahi dugu. Aipatu ditugun erronka guzti hauei erantzuteko, ezinbestekoa da udalerriaren etorkizuna komunitatean eraikitzea. Eta izaera ezberdineko eragileen arteko kooperazio espazioak artikulatzea. Izan ere, zer egin nahi den bezain importantea baita nola egin nahi den, eta hasieran Malenek aipatu duen bezala, horretan jarri nahi dugu, horretan ari gara eta horretan sakondu nahi dugu. Herritarrak ahaldunduz eta komunitatea josiz egin nahi dugu bide hau. Ez da gutxi egin duguna, eta asko da oraindik egiteko daukaguna, herri programak islatuko duenez.
Horixe izango da gure iparrorratza eta gure indar eta adimen kolektiboa, eta Xabi hemen daukadala ikusiz adimen artifiziala agian ere, jarriko dugu guzti horren zerbitzura, ez? Eta esperientzia eder eta intentsio honetan udalean bidelagun izan ditudan Lur, Beñat, Ainoa, Txoko, Oskar, Luken, Aroa, Itziar, Maialen ere aipatu nahi ditut eta haientzat ere txalo bat eskatu. Udalera freskotasuna, ilusioa, gogoa ekarri zuten, ekarri genuen, eta gure artean egon den kohesioa, giroa eta talde lana nabarmendu nahi dut ororen gainetik. Plazerra eta luxua izan da, haiekin proiektu hau partekatzea, zinez erosoa eta benetan aberasgarria beraz aupazuek. Bizitzaren ziremolen ondorioz batzuk badoaz eta beste batzuk datoz, aitortu behar dut oraindik ez dugula taldea osatu, horretan gaude, baina ez dut dudarik berriro ere gure herria hobetzen jarraitzeko talderik onena osatuko dugula. Jakintza, ilusioa, gaztetasuna, freskotasuna, herrigintza, gertutasuna, eskarmentua eta indarra ziurtatuta ditugula aurreratu dezaket. Hain zuzen, horiek dira EH Bilduren osagaiak, horiek dira EH Bilduren balioak, eta horiek ere udalera eramango ditugu berriz. Oso gustoko dudan Angela Daviesen zita honekin amaituko dut. Ez naizari aldatu ezin ditudan gauzak onartzen, onartu ezin ditudan gauzak aldatzen ari naiz. Horixe beraz. Abante Usurbil eta abante Euskal Herria. Emakume handi bat agurtu eta orain beste emakume handi bati eskatu behar diot holtzara igotzeko, Maialen Iriarte. Aurkezten gutxi behar ditu Maialenek ere gure artean, Donostiarra da bera, kazetari profesionala, eta gaur egun Gasteizko Parlamentuan EH Bilduk ordezkatzen duen gobernu alternatibaren bozeramailea. Behin entzun nizun esaten EH Bildura etorri zinela zoriontasuna politikara zabaltzeko. Emakumeen zapalduen ahotsa, inoizizketarako ahotsa eman ez zaienen bozgorailu izateko. Zinez uste dut lortu duzula, zure irribarreak eta indarrak bazterroro ziprizten den baititu. Nik aurtengo udal eta foru hauteskundetan lehen aldiz emango dut botoa. Eta zorteko gaude herriko gazteak halako hautagaiekin. Badakigu gazteon egoera hobetzeko EH Bildu dela aukera bakarra. Eta gazteon bozkek jarriko dutela Agurtzane alkate eta Maialen aldun nagusi. Eta gainera Gipuzkoa gobernatuko duen lehen emakumea izango zarela ez dugu dudarik. Ongi etorri Maialen, zurea da hitza. Pandemian gogoratzen duzue etxetik lan egiten genuen. Eta etxetik lan egiten genuenean nire atzean kuadro bat ikusten zen. Eta jendeak galdetzen zidan, ze kuadro polita, ze kuadro da hori. Eta esanien, zumeta da. Enekien gaur, hemen egingo genuenik gure ekitaldia. Baina Usurbilgo Elizaren horma famatu egin baldin bazen ere, niretzat Usurbilgo txokorik kutxunenetakoa hau da. Eta Usurbildarra zen nire amonak justu-justuan ezagutu zuen txoko hau, baina txoko honekin maitemindu egin zen. Txoko honekin maitemindu zen, beste Usurbildarrarrek esaten zuen bezala, baita bazterra hau lainoak izkutatzen zituenean edo zionean ere. Usurbildarrak eguerdion eta mila esker gaur hemen izateagatik plazerra handia da zuetako bakoitzaekin egotea. Plazerra handia eta privilegio bat Agurtzane bide hau zurekin partekatzea. Privilegio handia dan bezala Adurrekin edo Xabirekin edo Andurekin bide hau partekatu ahal izatea. Eta ezinbestekoa zuetako bakoitzarekin bide hau partekatzea eta eraikitzea. Ez daukat inolako zalantzarik gutako bakoitza, gauden tokitik, gauden egoeratik, dugun denboratik, aukera hau eraikitzeko ezinbestekoak garela, danon artean egingo dugula edo bestela ez dela posible izango, eta horregatik eskatzen dizuet zuetako bakoitzari duzuen onena eman dezazuela, bai Usurbilen alde, bai Gipuzkoaren alde, baita Euskal Herriaren alde ere. Egunotan Gipuzkoan batetik bestera ari naiz eta ikusten ari naiz zer nolako lana egiten ari garen gobernatzen dugun herrietan eta txundituta geratzen ari naiz. Eta gaur Usurbila etorri naiz eta gaur
badibidez txirikorda sakonago ezagutzeko aukera izan dut, edo Matia Fundazioarekin egiten ari zeraten elkarlana sakonago ezagutzeko aukera izan dut, eta gaur txundituta nago, gaur usurbilar izan nahi nuke, bihotz ez esaten dizuet. Duela 15 bat egun, martxoaren 8an, zaintza sistema publikoaren garrantzia aldarrikatuz kalera irten ginen, milaka eta milaka pertsona. Denon bizitzak erdigunean jarri behar genituela aldarrikatu zuen mugimendu feministak, eta aldarrikapen harri jarraiki naiz eta egon ziren denon bizitzak erdigunean jarri nahi hori alboratu nahi izan zituzten beste mezu batzuk. Baina mezu horiek egon arren denon bizitzak erdigunean jartzea ezinbestekoa da. Bazterrean utzi ezin liteken zerbait da. Zaintzak, nire ustez, gure ustez, herri proiektu baten aurrean kokatzen gaitu. Eta ez da berehalako prozesu bat izango, korapilo asko askatu beharko direlako, errealitate ezberdinak aurre ikusi beharko ditugulako, orain arte ezagutzen dugun zaintza eredua eraldatu egin beharko dugulako. Ez da bakarrik zaintzan zenbat inbertitzen dugun, zenbat gastatzen dugun, askoz ere gehiago inbertitu beharko dugu, baina ez da hori bakarrik da, nola inbertituko dugun, nola zainduko dugun, hortaz hausnartu behar dugu. Zuek bide handia eta bide luzea egin duzue hausnarketa honetan, baina oraindik ere Gipuzkoan asko dago hobetzeko eta asko dago egiteko. Badago kontu bat ni asaldatzen nauena, eta da pertsona bat gaixotzen danean sistemak ez du penalizatzen gaixotzen delako, baina pertsona bat zahartzen denean eta danok zahartuko gera, ea horrela den, edo pertsona batek dependentzia bat duenean sistemak penalizatu egiten du, eta hori ez da posible. Eta herri honetako eta lurralde honetako egoera asko hobetu liteke. Herrialdeen arteko desoreka alde batetik, baina baita lurraldeari begira ere sektore honetan lan egiten duten emakumeen lan baldintzak hobetzea eta duintzea ezinbestekoa da. Etxeko langileen egoerak oso era nabarmenean emakume migratuen bizkar egiten direnak erakusten du herri honetan bizitza guztiek ez dutela balio bera. Ez ditugula berdin kontsideratzen bizitza guztiak, eta hori aldatu egin behar dugu. Beste alde batera begiratzeari utzi behar diogu eta aldatu egin behar dugu. Eta herritarrek egiten dute ahal dutena egiten dute herritarrek. Baina horrek ez du esan nahi, eta horrek ez du sapmurtzen esplotazio egoerak ematen direnik. Beraz guri politika publikoetatik eta erakunde publikoetatik hori eraldatzea, aldatzea eta iraultzea tokatzen zaigu. Eta etxe barruan emakumeen gain, emakumeen bizkar eta emakumeen esku dagoen zaintza hori politizatu egin behar dugu. Eta zaintzaren merkantilizazioarekin, hau da zaintzaren truke negozioa egitearekin amaitu egin behar dugu. Eta honek guztiak eskatzen duena da zaintza sistema publiko, komunitario, kooperatibo bat marraztea, eta danak horretara interpelatzen gaitu. Doakotasuneko bidea marrazten hastea, ezinbestekoa da. Egungo egoerari antizipazioz erantzutea, bai dakigu zein izango da hemendik urte gutxitara izango dugun egoera. Beraz, antizipazioz begiratu eta era unibertsalean erantzutea. Eta honek eskatzen du guztion aldetik konpromiso bat. Alderdi politiko, eragile, herritar guztion aldetik eskatzen du konpromiso bat. Eseri, eztabaidatu eta adostasunetara iristeko. Denok zainduko gaituen herri bat, bizitzan zehar, edozein momentutan zainduak izan behar balin badugu ere. Eta honek eskatzen du konpromiso bat, konpromiso handi bat, erakundeetatik egoera honi heltzeko eta esan bezala doako sistema publiko komunitario bat osatzeko. Herri duin batean, zaintzak erdigunean egon behar duelako. Zaintzak duinak eta egokiak izan behar dutelako. Eta zaintzaileak duinki ordainduak eta duinki zainduak izan behar dutelako. Eta zentzu honetan zuek aintzindariak zarete. Eta nik Gipuzkoako Diputaziotik neurri hauek guztiak hartzeko konpromisoa hartzen dudanean, pentsatzen dut ze ondo, begiratuko dut Usurbila, begiratuko dut Ona, begiratuko dut Ana. Euskal Herria Bildu egiten ari dan proiektu edara begiratuko dut, bidearen zatia handi bat egina dagoelako.
Eta eraldaketa honetan egin beharko dugu elkarlana eta egin beharko dugu hain zuzen ere diputazioetatik udalei laguntza eman eta udalek beraien baitan, beraien errealitatearen baitan, beraien ekosistemen baitan, zaintza horiek antolatzeko eta eraldatzeko bideak egitea. Uste dut ausardia behar dugula momentu honetan, ausardia erakutsi behar dugula, badakigula zer datorkigun eta zer datorkigun horri erantzuteko gaitasuna eta determinazioa izan behar dugula, zuek hemen izan duzuen bezala. Benetan gaur txundituta nago. Elkarrizketan, ideiak trukatzen, ideiak jasotzen egitea gaur egungo politika. Bestela, herri honek dituen erronka izugarrien aurrean, herritarrak ez direlako kontzernituak sentituko, ez direlako erabaki horien parte sentituko, eta erabaki handiak eta oso sakonak dira herri bezala hartu behar ditugunak. Baditugu, oraindik ere hobekuntza handia behar duten alorrak Gipuzkoan. Mundu horretan, ikerketa eta garapenean sekurako aurrerakuntzak egin dituzten pertsonak bildu dira. Eta pertsona horiek zaintzan bezala ezin dute bidea bakarrik egin eta instituzio publikoetatik bultzatu egin behar dugu ditugun erronka horien aurrean industria berri bat sortzeko, industria teknologiko bat sortzeko, kutsatuta dauzkagun elurrak birgaitzeko eta etorkizuna beste erabatera begiratzeko, enpresa ereduak aldatzeko, langileek enpresa horien kudeaketan eta erabakietan parte hartu dezaten, eraldaketa sakona behar dugu zentzu horretan ere, izango dugun enpresa eta industria eredua demokratikoagoa izango balin bada. Eta zentzu honetan asko larritzen hau eta larritu hitza esango dut, gure gaztek gaur egun bizi duten egoera. Gure gazteek krisiaren atzetik baino ez dute ezagutu. Esan genien gure gaztei ikasteko, prestatzeko, eta aukerak izango zituztela. Eta gure gaztek kasu egin ziguten, eta ikasi zuten eta prestatu ziren. Eta gure gaztek, momentu honetan, ez daukate aukerarik bizitza proiektu bat egiteko ere. Ez daukate aukerarik. Lan prekarioak kasu askotan, soldata prekarioak kasu askotan, eta etxe bizitza bat erosteko aukerarik ez, eta bizitza proiektu bat egiteko aukerarik ez. Eta beraien kontratuaren zatia kunplitu zuten. Eta orain guri tokatzen zaigu, beste kontratuaren zati hori kunplitzea eta egitzea eta egikaritzea. Eta gazteek, hau da herri honen etorkizun bat izan dezan urratsak ematea. Egikaritu ahal izateko erramintak. Eta guk erabaki behar dugu nola zaindu nahi dugun. Eta guk erabaki behar dugu nola erantzun behar diogun herri honen berrindustrializazioari. Eta guk erabaki behar dugu nola nahi dugun, edo beraiek erabaki behar dute, gazteek erabaki behar dute nolakoa nahi duten izan etorkizuna. Eta guk erabaki behar dugu nola nahi dugun izatea herri honen etorkizun politikoa. Nik bozkatzeko eguna iristen denean, Euskal Herriaren independentziaren aldeko bozka emango dut. Nik bai. Nik independentziaren aldeko bozka emango dut. Baina nahi dudana da, guztiek, herri honetako herritar guztiek aukera izan dezaten bozka emateko eta bozka hori errespetatua izatea. Ez da hainbeste eskatzea. Bestela gu, bigarren mailako herritar bilakatzen garelako. Ez da hainbeste eskatzea herri batek bere etorkizuna demokratikoki erabakitzeko eskubidea izatea. Egun hortan, errepikatzen dizuet zalantzarik geratu baldin bazaizue ere, nik independentziaren alde bozka egingo dut. Zure askatasunagatik borrokatze banaiz, kantatze badut, ez da urrika dizudalako. Lurrak, ura eta sua, zuaitzak, haizea, arkaitzak, uainak bezala, neuk zu, zoriontsu, libre behar zaitu dalako baizik. Zure askatasunean, zure zorionean ez ezik ezpaitut nirea beste inon ikusten. Jose Anton Artze, usurbildarra gaurkoa amaitzeko. Herri honen askatasunagatik borrokatuko gara. Guztien eskubideak bermatzeko borrokatuko gara. Guztion bizitza proiektuak izateko eta garatzeko borrokatuko gara. Gurea askatasuna delako.